Bai, eta azken galdera ez, hemendikan bi aste barru Europar hauteskundeak dira, elezioak dauzkagu, eta, bueno, paka hor dago, zer gogoeta egingo zenien bai herritarrei eta alderdi politikoi ere baiz, hauteskunde hauen inguruan. Bueno, ni bi gauzak esango nizkiek, ez? Lotutak daudena gainera. Alde batetik, bueno, mundu hontan mugitzen garenok badakigu Europar Batasuneko presupuestoaren zati handiena nekazaritzari bideratuta dagoela, ez? Nekazaritzara. Ulertu behar dugu, nahi badugu elikadura burujabetza bultzatzea eta ze zaila den, ze nekeza den Europa hori lortzea, ja hain joera hain handia daukan industrialdetik eta hain zaila izan da gure sektorean mantendu ahal izateko laguntza hori guztiz beharrezkoa dela. Guztiz beharrezkoa da, eta hori izango zen bigarren eskaera, baina ondo bideratu behar da. Bideratu da batez ere burokrazia indartzeko eta batez ere paperen mundu hori indartzeko, ez? Aldiz, inbertsioak ez dira bideratzen gu nola esan, eraginkorragoak izateko, gure adibidez pudinak behar den moduan manejatzeko, egiten dugun hondakinak ere orokorrean manejatzeko, produkzioak bertan usteko, ez dira ondo bideratu orain arte. Orduan, nik eskatuko nizkieke bi gauza horiek. Alde batetik, presupuestoa mantendu, baina ondo bideratu. Bi gauzak. Mila esker, Jon. Eskerrik asko zuri. Eta plazer bat. Ongi, berdin.